Urrik beroena futbolzale guztioi, Madrildik. Hementxe gaude, Real Madrid eta Atletiken arteko partidu hau, nondik nora doan eta nola doak igun kontatzeko prest. Oraindik bi taldetako jokalariak ez dira zelaira irten, giro ona dago hemen, baina Santiago Bernabeu ez da bete, antzik ere. Nik uste momentu honetan 75.000 ikusle inguru egongo direla, jentea sartzen ari da, baina ez da erabat beteko. Izan ere, 110.000 futbolzale biltzea oso zaila da. Real Madrid dagokionez, laizter eskainiko dizkizugu hamaikakoak, baina esan behar da, atzerritar guztitatik, Asier, nahi baduzu horretxe bertan kotatzeko modu daukazu. Gabon Pedro Mari, Gabon Juanan, berriro ere, baditugu dagoeneko hamaikakoak hor, irudietan, buio izango da bat zenbakiaz, 3 Kike, 4 Hierro, 5 Sanchiz, 19 Lasa, gaur urtemuga du gainera lehorretakoak, 8 Michel, titular moduan beraz Michel, 14 Mila, 11 Amabizka, 23 Sandro, 9 Zamorano, eta 17 Raúl, atzerritar bakarra ipini du aserako hamaikakoan Baldano jaunak. Batez ere, datorren asteazkeneko Aiasen kontrako partidu horretan pentsatzen noski. Honelaxe jokatuko dute buioa atean, atzekaldean 4 gizon, Sanchiz da Hierro erdikaldetik eta hegaletan berriz Lasa eta Kike, Michel bere betiko lekuan egongo da, eskubialdeko karril horretan, Milak erdian jokua banatu egingo du, Amabizka ezkerraldetik, Sandrok berak eramango du aurrerantza taldea gaur erantzunkizun hori beraz, berak gazte honek izango du, eta aurrekaldean Zamorano, esan bezala txiletarra atzerritar bakarra, eta Raúl gaztea. Jezarlekuan berriz, Baldanok pentsa zein gizon izango dituen, Kaniñazarez, Alkorta, selekziokoa, Laudrup, selekziokoa, Snyder, kanpotarra eta aurten erositakoa, eta Álvaro gaztea. Atletiki dagokionez berriz, zalantza bakarra zuen Estepanovicek, eta azkenean argitu du, hau da, Garitanok jokatu egingo du gaur aserako hamaikakoan. Valencia atean bat, 22 Tauenka, Larraintzar 21, Karanka 4, 3 Larrazabal, 7 Goiko, 14 Oskar Bale, 6 Urrutia, 10 Garitano, 8 Guerrero eta 17 Etxeberria. Estepanovicen hamaikakoa ziganda kanpoan gelditu da beraz. Jokatu nola jokatuko duten? Atean Valencia egongo da, Larraintzar da Karanka erdikaldetik, Tauenka eta Larrazabal, ezker eta eskubi hegalean, Goiko eta Garitano, Urrutia eta Oskar Bale zelai erdian, eta aurrekaldean 2 gazte, Guerrero eta Etxeberria. Jezarlekuan berriz, Aizkorreta, Estibariz, Lakabeg, Carlos García, Alkiza eta Ziganda izango dira. Horixe beraz, Estepanovicek gaur ipini duen hamaikakoa eta Jezarlekuan izango dituen gizonak. Dauden Ibañez gaurkoan arbitro nagusia. Eta Dauden Ibañez aipatu dugunez, esan dezagun, 31 urte dituela, Teruelgoa dela, eta orain arte lehen mailan esperientzia handirik ez duela. Iaz debutatu baizuen, 94. urtean, irailaren 4an, denboraldi hasieran, orain arte 20 partidu zuzendu ditu, eta zuzendutako gehienak gainera telebistaz ikusi ahal izan genituen. Joan den denboraldian 8 edo 9 partidu gizon honen zuzendutakoak telebistaz eman baiziren. Berarengan itxaropen handiak ipini dituzte epailen agintariek, eta ea pizkanaka itxaropen horiek betetzeko modurik daukan. Bi taldetako jokalaria dagoeneko zelaian, Real Madrilekoek egin dute argazkia, orain Atletikekoak daude hor, argazkilariak ugari, eta berehala emango zaio hasiera partiduari. Oraindik epailea eta 2 marrazainak falta dira. Hor ordezkoen aulkia ikusi duzu, Eta azken urteotako emaitzak gogoratuz, esan behar da 10 denboraldiotan Atletikek hemen behin irabazi duela eta beste behin berdin du. Garaipena 86-87 denboraldian izan zen, 2 eta 4, eta berdinketa
urte batzuk beranduago. 88, 89an, Irunako berdinketa izan zen hemen. Garaipena lortu zutenean Jose Angel Iribar zen entrenatzaile, Irunako berdinketa hartan Ouar kendan. Alrezkero, emaitza txarrak gehienetan eta gol asko sarritan. 4 eta huts, 4 eta bat, 5 eta huts eta horrelakoak. Ikusiko dugu gaur zer gertatzen den eta nola portatzen diren Stepanovitzen mutila. Jokalariak honetan epailearen zai daude. Bederatziak pasatuta daude gure erlojua meintzat, baina badiru dira presa hondirik. Oraintxe ari dira asaltzen aldagaletako bidetik eta Leicester izango dira zelai erdia. Zeratuta dauden Ibañez. Izatez biologoa da. Eta hor Zamorano. Hemendi lasterrera saria jasoko du. Behintzat hori da guri esan digutena. Real Madridek hemen ateratzen duen aldizkariak botazioz, bozketaz hartutako erabakia zera da. Joan den denboraldiko jokalaririk onena Zamorano izendatzea eta horregaitik emango diote oraintxe bertan sari hori. Bi kapitainak Julen Guerrero eta Sanchiz Auden Ibañezekin hitz egiten, zozketa izango da hor. Bitartean jentea pizkanaka sartzen ari da partidu hau ikustera. Ultrasorrekoak oiuka, taldea animatu nahirik. Real Madridek eta Atletikek ere liga ondo hasi zuten joan den asteburuan. Garaipena lortuz eta gol ugari sartuz, 1 eta 5 irabazi zuen Vallecasen Real Madridek joko ikusgarririk egin gabe. Eta Atletikek ere 4 sartu zizkion Racing'i, naiz eta ez partidu borobilik eta ikusgarririk. Zenbaten garaipena da balio duena, eta hori lortu zuten. Lehentxo gaipatutakoa hortxe duzu. Zamoran hori oroigarri edo sari hori eman diote, txura baten brontzesko jokalaria. Eta gizon honek, Iban Zamoranok, Atletiki golak sartzea zer den badaki. Azken urteotan, hainbat aldiz sartu dio gola Atletiki. Eta golak aipatzen ari garen ez, uste gabeko handia, oraindik oraintzu hasitako partiduan, Barcelonari Camp Nou bertan, Meridak gola sartu dio. Penaltiz. Utz eta bat, beraz. Merida irabazten ari da, oraindik hemen ezaigo partidu hasi, baina oraintxe bertan bai. Baloia Tauenkari iritsi zaio. Tauenkari jokoa erabat aldatzea erabaki du, Larrazabalentzat aurreneko partidua denboraldi honetan joan den igandean zigortuta zegoelako eta jokatzeko modurik ezuelako izan. Hortxe da Mikel Lasa, Sanchiz, Kike, Fernando Hierro, Milla, Raúl berriro Millari itzuli dio. Raúl ugari ematen ari dira Real Madrilekoak Zurigorrien lerroetan tartea edo tokia bilatu nahi. Iñigo Larraintza oso ondo Zamoran hori aurre hartuz, gero pase amaterakoan Guerreroen gorputzera bota du baloia. Sandro ezin izan du paserik eman eta baloia zuzenean azkenean Valentziaren eskuetara. Lehenengo minutu ontan ikusi guzkabat nola izango da partidu, ez? Real Madrid baloi asko dukiko du bere hankatan.
nik uste Atletik gaina bere zelaian utziko diola jokatzen, da gero presio egiten hasiko diala. Arazoak, Atletien arazoa etorri lehike, Raúl asko gesten delako, zelai erdira, eta hor bi lerroen tartean ipintzen da, ez? Oskar Bales ikusten dugu Sandron gainera guten dela asko, eta nik usten dut horrek Sandro markatzen duen bitartean Raúlek leku honak hartuko ditu da horra arazoak utilizan. Zamoranok falta egin dio Larraintzarri eta hori ikusi du dauden Ibañez. Ikusten Nafarrak aurre hartu diola eta gero Zamoranok bultzakada eman dio Iñigo Larraintzarri. Hor, inork ez zantzarik. Ez garbia zen, ematen zuen baloia berak zaukala, baina Iñigo Larraintzarrek oso ondo hartu dio aurrea eta azkenean falta izan da hor, leia ona izango da. Josu Urrutiaren pase dotorea Joseba Etxeberriarentzat, honek baloia harrapatu egin du, atzean Goikotxea dauka laguntzeko. Goikotxearen erdiraketa, Julen Guerrerok errematatu, eta Buiok ondo harrapatu du, oso behartuta sartu du bere burua Julen Guerrerok, egin duena baina askor gehiago ezin zezakeen egin hor. Ez hori garbi da, hor ikusten dugu, ematen du baloia kanpa dijoala Buiok, langa gainetik hartzen du, ematen du, baina nik usten dut, lehenengo arriskua, Etxeberrien movimiento ona, nik usten dut hori egin beharko dula askotan, erditikan egaletara jun, atzeko jendeari bizkat aukera bat emateko, soluzio bat emateko baloia dunari. Larrazabal. Baloia Karankak, eskuin egalerant, Tabuenkari. Tabuenkak ondo benditu da Amabizka. Oskar Bales, Julen Guerrero entzat pasea ez da ona izan. Zelai erdian paseak ondo neurtu beharko dituzte zurigorriek, bestela kontraerazoan Zamorano, Raúl, Amabizka eta Barrek arazo latzak sortu ditzakete. Bai, hori izango da gaur Atletik eukiko duen arreskoetako bat, ez? Zelai erdian baloia asko eukiko dute, presioa ez badute ondo gainditzen da, zelai erdian baloia galtze balingo dute, kontraerazoa Madrid oso ondo ateratzen da, eta hor kontuz konzentrazio inbizibiliako dira, asko zure da baloia bestaldean ipini, hor baloia zelai erdian galtzen da. Pase sakona Zamoranoren gana, Zamoranoek estropozu egin dute, erori eginda, ez dute ondo urrundu zurigorri gala ere, erdirak eta Mitxelena zuzenean kanpora. Normalean Mitxel erdiraketek egiten maixua da, orain honetan Atletiken onerako utzekin. Bai, baloion aukidu erdiraketa hon bat egiteko, baina Mitxelin ustean hondi partidua falten zizkola bere forma honenean ikusteko. Ez da baloi honeatik utze egin dulako, baizik eta bueno, ikusten dut ondikan forma sartu gabe dagoela eta partidua kondo etorri. Eta hor argi dago, Zamoranok berapakarrik egin duela estropozu. Bai, hori garbi da. Hor lehenengo arrezo ikusi dugu, ez? Egaleko defensa eta erdiko defensan tarte hortan zulo hori oso ondo aprobetxatzen dute. Arrazabalek Garitan hori. Ander Garitanoren parean Kike. Ezin izan du gainditu, alboko sakea zurigorrien. Baloia Karankak begiratu bota du aurrerant. Hierro iritsi zaio, orain Sandro. Falta, Ander Garitanoren falta. Azkar atera dute Real Madrilekoek. Kike. Sandroren pasea, Garitanok moztu du. Garitanok indartu orain, Joseba Etxeberriak ezin harrapatu baloi hori, Fernando Hierro, bera baino bizkorrago iritsi delako. Bizkat hori Atletiken jokoa, ez? Eta gero Atletik zelai erdian ondo mobitza balima da, Real Madrid ez du zelai erdian presio egiteko jendea, ez? Milak eta Sandrok, bere leko ondo babesten du, baina Sandro ez da jokalari bat indartua eta presio asko egiten duena. Mitxel ere, ez? Nik uste dut hori aprobetxatu dute. Baloia Mikel Lazar iritsi zaio. Lazaren pasea. Raúl ez da ondo moldatu Zamoranorekin, Ander Garitano. Josu Urrutia, azkenean Larraintzar, Julen Guerrerori iritsi zaio baloia, Josu Urrutia, inguru hortatik atera egin behar da baloia, eta pasea neurtuta eman da. Garitanok eta Larrazabalek hor egin izuten jokaldia oso zaila, gainera Larrazabal zelaitik kanpo gelditu da, orain berriro zelairatu da, Julen Guerrero,
aukera orain izan dezake Atletikek. Etxeberriaren movimentua, Julen Guerrero, pase sakona Goikoetxearen zat, Goikoetxea jokoz kanpo zegoela iruditu zaio Marrazainari, nik zalantza handia ditu. Pasea indako garaian zalantza handiak, eta balima dago justu izango da, Ikusten dut ondo atera dela Goiko atzetikan, hor ikusten da. Josebe Etxeberria beste aldean, bai. Baina arek ez dauka zer ikusi momentuan. Ikusten dut jokaldia ona zela eta Goikoetxe bai jokoz. Eta arrisku handiko jokaldia zen. Bai, goleko jokaldia zen, Goiko bakar gitzi joan area barrura, eta gaina Etxeberria bestaldean bakar. Orain Amabizkari gauza berbera gertatu zaio. Jokoz kanpo gelditu dela esan du beste Marrazaina. Ez dakit, hau gudego denteukitik oso urruti gelditzen zaigu, eta ez daukagu esaterik bintzat papaten ez du ikusi. Hor baiet ematen. Beste atzelariak ez dira ikusten. Hori ere zalantzazkoa da, beste atzelariak ikusita. Goikoetxea. Goikoetxearen falta adirazi du hor dauden Ibañez. Mikel Lasak ipini du baloia jokoa. Milla. Mitchell. Orain Milla berriro. Hierro. Mikel Lasa. Mikel Lasaren pasea, ez da ondo nortutakoa izan, zuzenean kanpora, esan behar da Legorretakoak gaur 24 urte betetzen dituela, zorionak eman behar dizkio hemendik, baina zelaian ez dezala ospatu behin. Gero bera nahi duen. Goikoetxea. Baloia Guerrerori eman nahi zion, Real Madrideko gaur hartu diote, baina berriro zurigorrien hanketan da baloiari. Guerrero, egaletik Garitano, Beriotarra begira, Etxeberriaren movimentua, Garitano berak egin izan du jokaldia eta pase ematerakoan ez da ondo ibili, Kike, Sandro, Mikel Lasa, Amabizka, Milla, Mitchellek ondo ikusi du eskuinaldean, ikuste jokoz kanpo gelditu dela hor Kike, baina Marrazainak ez du ezer adirazi, egia esan pasea oso luzea izan da eta baliteke baloia jo duen momentuan Kike jokoz kanpo ez egotea, baina bapatean hori iruditu zen. Nik usten dira, jokaldia ikusita nintzako jokoz kanpo. Garo ikusten dena Atletikek baloi asko ukiko duela zelai erdi hortan. Eta gaina arriskuko baloi hona ukiko dute zergatik, lehen adirazi bali madugu Raúl hor atzean da zelai erdi tarte hortan gelditzen dela, Guerrero berdina egiten du eta Guerrero baloi asko ukiko ditu, baloi hona gainera, askatasuna handiakin, da uste dut hor asmatze bali badute, Real Madrid arriskuan ipiniko dutela. Inigo Larraintzar ondo, naiz eta horre egin duen arriskutua izan. Goikoetxearen pasea, ez da Etxeberriaren gana iritsi Sanchizek moztu duelako, orain Sandrok, kanpo. Sandroren kasu ere, bitxi samarra da. Tenerifeko 20 urteko mutil honek, Baldanoren erabateko konfiantza du, eta joan den denboraldian Real Madrid ben zegoela eta Rafa Benítez entrenatzaile oso gutxi jokatu zen, lesionatutara egon zen, baina hala ere 13 partidutan bakarrik parte hartu zuen eta horietatik bitan baino ez zen izan titular. Gauza nola aldatzen diren, entrenatzaile batzuen gandik beste batzuen gana, eta zelango gustuak izaten dituzten batzuk eta beste. Bai, nik ustean dut hori garbi dela. Entrenatzaile bakoitzak bere futbola ukitzen du, bere jokalari ukitzen ditu, eta hemen ez bigarrengo mailan ez jokatu, berak bazauka kalidadea erakutsi du baina kalidadea, eta igual, hemen dagoen jendearekin inguru hortan jokatzeko, aprobetxaturik ez, da gaina bere maila ematen da. Entrenatzaile bakoitzak bere jendea ukitzen. Berari egin diote orain Fernando Hierro atera duen falta, Zamoranok buruz errematatu nahi izan du, baina ez da iritsi. Ritmo gutxiko partidua da. Nik ustean de biak alkarri begira udela nola ipintzen diran, nola kokatzen diran, markaketak finkatzeko. Eta batez ere zelai erdi hortan. Gaina zelai erdi hori
Sandrok eta Milak egiten duen zelai erdi urtean Real Madrid nahiko, nahiko makala da hor erdian, eta baloia mobitzeko garaian nik uste dut abiadura gehiago behar da. Txalo guzti hauek orain azpikaldetik entzungo dituzuen txalo hauek ez dira batere normalak eta nik uste Meridak behar bada bigarren gola sartuko ziola Barcelonari. Ez dakit horrelako zerbait izango dan, guk hemendik ez dugu markagailurik ez ezer ikusten, baina bapatean zelaian ezer gertatu gabe, izugarrizko txaloak entzun ditugu hemen, zuenganaino iritsiko ziren, eta horrelako zerbait egitik izan dut. Edo bestela lehengo emaitza azalduko zen, utxeta bateko. Aurreneko txartela, hortxe atera dut dauden Ibañezek, Goikotxeari egin dioten zarreragatik. Josu Urrutia ondo gainditu du Mila, base egaleran Zander Garitanorentzat, Garitanok baloia erdiatu egin dezake, hortxe doa, Julen Guerrero jokos kanpo gelditu da, epaileak jarraitzen utzi du, eta kontrarazoan Sandro Zamorano bestaldean, Raul ere laguntzeko prest, Sandrok jarraitu egin izan du, baina Oskar Balezek garbi eta doktore kendu dio baloia. Partidua animatzen hasi da, Julen Guerrero. Eskerraldean, Ander Garitano. Ander Garitanoren pasea arearan, Julen Guerrero ez da iritsi, aurreneko kornerra Atletikentza. Mikel Lasa izan da bere burua sartu eta baloia kornerrera bota duen. Ikusi dugu bi hiru aldiz Atletikek erasoan baloionak eduki ditula, ez? Da eduki ditula gainera gauza gehiago egiteko. Baina garbi ikusi behar da Madridek kontrarasoa jokatzen du. Eta kontraraso hortan nik uste dut jendea ondo kokatuta eta beti hartzean ondo ipinita egon beharko dutela. Nik uste dut hori neurri hartze bali maio Atletikek mina asko egileke partido. Gero, behaiek ondo jokatu behar dituzte baloia arriskutsuak dauzkantelako, eta nik uste dut batez ere Guerrero nik uste dut mina handia egingo dula. Ergatik behak bi lerro tartean jokatzen du eta ez dira usartzen haren bila joaten. Eta baloi horma asko egiteko du. Korner jaurtik eta horretan baloia urrundu duena Mitchell izan da. Berriro Atletikeko nanketan dago. Goikotxearen jokaldia luzeegi. Bere autopase hori, Kikek moztu, Milaren zat, Mitchell. Baloia Kikek dauka. Sandro, berriro Kike. Ultz nabarmena egin du Kikek, Julen Guerrero aprobetxatu dezake. Denbora gehiagi alperrik aldu du, Etxeberriarekin jokatu nahi. Nik uste Julen Guerrero kezuela pentsatzen baloi hori horrela iritsiko zitzaionik eta horrelakoetan gertatu zaiona, gertatzea ez da harritzeko. Ez du zerregin ere jakin. Horako baloia eukiko ditu, ez? Bera leku baten kokatuta dago, leku garrantzitsua taldeantzat, eta gero berak askatasun osoa duenez, nik uste dut hor arrisku asko sortu daitela. Baloia Garitanorentzat. Basea ez da ona izan, ala ere, Larrazabale konpondu du, gero Garitanok aurreran. Etxeberria. Bizka bat joan egin zaio baloi hori, eta orain jokoz kanpo, Raul. Hor kontu zuberia, ez, baloia jokatzeko garaien erasoan talde osoa atera egiten da, ez? Lehenengo tokean galdu ezkeo, pixkat jendea ateratzen harrapatzen dut hor kontu zuberia da. Oain ondo, zergatu jorro guztia aurreratu eta jokoz kanpo utzi guztelako. Hor arriskondiak jokatzen nahi dira, eta nik uste dut oso kontu zuberia urtela batez ere zelai erdien baloia gartzeko garaien. Larraintzarek Larrazabal iman dio. Karanka. Berriro Larraintzar. Atezainari eman, honek ostikoz, zelai erdiraino bota dezan. Real Madrid presin latzan egiten ari da. Etxeberria, Sanchezekin burruka. Azkenean Goikotxeari etorri zaio baloia. Goikotxeak erdiratu egin dezake, hortxe doa, Julen Guerrero ez da iritsi, Ander Garitano bestaldean dago. Garitano berriro baloia lapikora. Guerrero hori Milak hartu dio aurrea eta gainera Julen Guerreroren falta ikusi du hor dauden Ibañez. Orain arte epailea gauzarik gehienak ikusten ari da. Bai, gauza gehienak ikusten ari da gaina ondo. Alamatzen du, gauzak gaina jokoan utzi egiten du. Eta nik usten dut, orain ez bere portaera ona dela. Lasa. Baloia Milak, sakonean, Raulen jokaldia jaurtik, kanpora baina oso gutxigatik. Benetako arriskua orain honetan Real Madrid sortu du.
benetakoa, gaina pixkat lekuskan par badu jendea, hau Guerrero galde baten egiten duena, honek bestaldean egiten du, ez? Zamorano goian da horrek, Zamoranoren ingurua, baina horrelari bezala, ez? Zelai erditik datorren jokalari bada, eta nik uste dut atzelariako zelai erdikoak pixkat konsultazio handia euki beharko dutela hori markatzea garaian, ez? Honek pixkat libre ikuste balima da, erakutsi du zer egin lehiken, ez? Arresko handia sortu eta gainea goleko aukerak egin. Joseba Etxeberria, Sanchizekin burrukan, Joseba Etxeberria lurrera, Sanchizentzat txartela izango da. Txartel hori izango da, falta hori itegatik, bai falta arriskutsa zelako eta gainera area barroa sartzen zelako Etxeberria. Berriro Elgoibartarrak duen abiadura hori azaldu du, eta esperientzia handiko Sanchiz, baino bizkorrago eta trebeago ibili da jokaldi horretan. Gero, zangotra batea, nabarmena, zarrera gogorra, itxusia, hor bai ez dela joan baloia jokatzera, jokaldia lehen bai lehen mostera baina. Bai, hori ala da, ez? Nik uste dut hori aprobetxatu behar duela Etxeberriak, ez? Sanchiz baina asko askarragoa da, beti egin behar duena da baloiak luze hartu, ez? Kontrolatu baino gehiago luze hartu, eta baloia hartzen duenean kontrolatuta Sanchiz hartu behar, ez? Lekuakin eta nik uste dut baloia aurrera gotata. Abiadura ona ibiltzen du, askarra da, eta nik uste hori aprobetxatzen behar. Aitor Karankak jaurti dezake falta hau, motzean Urrutiak eta Guerrerok ikutu ondoren. Hori iruditzen zaite egingo dutela. Horrela da, Karankak jaurti, baloiak ezian jo du eta kornerera joan. Horre baikik eta bai Sandro jondira baloi hori mostera, azkenean Sandro izan da. Askotan hor neurriz kanpo goten da, ez? Piskat esi aurreratu egiten da, jendea inguratu egiten da, denbora gutxi ematen du, jaurtik eta on bat egiteko. Ander Garitano beste puntatik etorri da. Kornerra ateratzera. Hortxe doa. Kornere hortik eta gaizki. Real Madrideko inolako arazorik gabe. Urrundu dute, gero Goikotxearen pasea txarra. Eta baita Inigo Larraintzarren. Horrelakoetan, lasaiago ibili behar da, eta taldekideak non dauden begiratu. Bai, eta bizka bat hor utzi gehiago ateratzen, bestela jokoskanpo gelditzen da jendea, ez? Lasaiago jokatu, arriskurik hartu gabe, baina beti neurtuta eta bera nola ikusten duen zelai osoa aukera honen hartuz. Lasaren pasea, orain Amabizkak dauka baloia, Michel, Raúl, Amabizka oso ondo ikusi du Sandro. Sandroren baloia lapikoran, hortxe da Amabizka lurre hori da, ateko zake. Horta huenka oso ondo babestu baloia, indarrarekin, korputza ipiniz Amabizkaen aurrean, da jokaldia, zetan utzi, ez? Hor ikusten da, korputza oso ondo sartu dula, eta ederki babestu dula. 19 minutu bete dira lehen zati honetan, oraindik gutxean da markagailua. Ez da golaukera nabarmenik izan. Raulek egindako jaurtik eta behar bada izan den gauzarik arriskutsuena. Zurigorriak ere inguratu dira Buioren atera, baina benetako arrisku sortu gabe. Raulen jokaldia erdi-erditik badu lekua. Azkenean, Karankak urrundu du baloi hori. Eta Buioren ganaino iritsi da baloi. Raúl berriro atzetik etorrita, ze arrisku ipintzen du baloia kontrolatuta denean. Hor Oskar Balezundo bere inguruan ipiniz, eta gauzak zailago ipini. Gero oso ondo moztu dute, baina Raulek egiten du baina. Hortxe dago Mikel Laza. Mikel Lazari eta Huenkak egin dio falta. Sandro ipiniko du baloia jokoa. Hortxe doa, Zamoranoren buruaren bila. Zamorano ikutu du, Michelen errematea. Arrazabarren gorputzera joan da, Zamorano berriro, kanpora. Erremate zaila eta oso ona Zamorano egindako. Jokaldea ondo bukatu du. Berak nahi izan du bukatu ez durako ikusi atzean zer zeukan, baina bestela bakar gartzeko. Hemen ikusi dugu, irudiak galdu dira azkenean, baina bere atzean entzekoan inorre, oso ondo ipinitazion. Eta berak nahi izan du bukatzea, hemen ikusten dugu, ez?
hor etortzaio baloia, atzen ez daukan jorre ez du ikusi berak, oso zaila da, gaina hor momentu bat oten da bakarrik da bera, gero bere errematea oso zaila izan da, ez kanpoa atera. Real Madrideko bigarren abisua. Orain baloia kanpora bota duena. Amabizka izan da. Laguenkak egingo dalboko sake. Poliki nagusitzen ari da Real Madrid. Lehenengo minutuak izan dira abiska bat ikusten eta zea, eta nik usten dut... Goikotxearen zatxartela. Bai, eta nik usten dut merezia. Berake badaki hor oso zarrera itxusi, ostika bat eman dio itxusi. Baina esaten egin poliki dira ba nagusitzen. Nik usten dut ritmoa pixka jetxi dute, baloiaren jabe egin dira, eta nagusi dira zelaian. Egin behar duna Atletikek ez atzean sartu, baizik eta lehen bezala, lehenengo minuta bezala jokatu, baloi daukanean ausarta izan da, eta gora behira jokatu. Fernando Hierro. Fernando Hierrok Mikel Lasari eman dio baloia. Milla, hortxe da Raúl. Raúlen pasea, Sandroren gana. Sandrok Amabizkari eman aizion, oso ondo gurutzatu da Tabuenka, baina gero Josu Urrutiaren pasea, txarra. Aukera Raúlentzat, Amabizka jaurti egin dezake, jaurti, eta Zamorano bigarren zutoinean ez da ondo errematatzeko moduan iritsi. Horra Amabizka gauzari txarra nahi duna beste kontrol bat, angulo guztiak berak itxi ditu, Gero Valencia oso ondo ipinita zelaian, ate aurrean, baina gero txarra izan da Amabizkaren txakoa kontrol bat gehiago egin dula, eta bera angulo gutxiago sartu dela. Kontrola barrura egin beharren gaina kanpora itxi egin da, eta angulo gutxi. Naiz Zamorano esiritzi horrela, erdiketa baino gehiago jortiketa izan. Ander Garitano. Baloia Larrazabalek harrapatu nahi du, eta lortu du bere helburua. Atezainari emanez. Valentziak ostiko zurrundu du Millaren ganaino. Falta orain Josu Urrutiak Millari egindako. Mitchell. Utz egin du Mitchellek. Herrero. Larrazabal. Tabuenka. Tabuenkaren pasea Josu Urrutiaren, eta Josu Urrutiak asmo oso ona zuen. Pasea bere lekura iritsi balit Joseba Etxeberria bakarrik geldituko zen. Baina Real Madrilekoak ere zurri bili dira. Hortxe dago Kike. Baloia Mitchellentzat, pasea ez da ona izan, eta Mitchellek ez du kontrolatzeko modurik izan. Kontua kontu, 24 minutu bete dira, oraindik utzean da markagailua, naiz eta Real Madrilek bi hiru aukera on samarrak ditu. Alboko sake ez dute zurigorriek, behar bezala atera. Mikel Asa. Milla. Raúl. Sandro. Kike. Ander Garitano be gain gainean. Kike lurrera. Etxeberriak zango trabatu. Baloia Puyo berak atera du, falta hori atera beharrean, baina da duen Ibañezek horri ez dio garrantzirik eman. Jokalariak Juan Larrañaga sarritan ari dira laprazte dirriste egiten. Bai, lehenengo hor behian egon genean Rafael Kortak egon geha zelaiakin arazo batu dituztela, berria dela eta bustitzen danean oso askarrak ipintzen dela eta neurria hartzeko dutela ondikan, Zamorano baloiaren bila eta Juanjo Valentziak areaz kanpokalderaino irten behar izan du ostikoz urruntzeko. Bizkat hori da, zelaiaren inguruan hori. Txirrizte egite dute asko, zelai berria da, ondik asentatu gabetan, uste dut horregatik ez dira bat eta bi ez dira, baizik eta gehiena dira,
barrimo aldaketa egiterakoan, o agiro bat egiterakoan, txirrezte egiten. Josu Urrutia, baloia Tauenkarentzat. Tauenkaren pasea Lasak moztu du, berriro berari iritsi zaio baloia, orain Etxeberria. Etxeberria jokaldi egin nahi du, biren artetik alde egin nahi izan du, falta. Falta, Amabizkak egindakoa. Gauzarik arraroena, lehenengo Daudin Ibañezek jarraitzeko esan duela, eta gero falta dirazi duela, Marrazainak esan diolako. Marrazainak jaso dio, baloi bere bandera atxoa esan ez, Marrazainak espalu jaso, epaileak ontzaz emango zuen jokaldi hori, baina Marrazainak esan dio falta dela. Zena den berare hurbiltzan bat zegoen. Bai, epailearen jokaldia da, baina bueno. Ez dago behar den lekuan ipinita, Amabizkak eta Lasak atzera goian beharko dute. Ander Garitanok izango du falta hori jaurtitzeko ardura. Hortxe doa, hori ez dago errematatzen. Ez dakit, zuzenean jaurtitzea zen bere almoa ala erdiratzea, baina edozi modutan ez du ez bata ez beste egin. Nik ustean erdiratzea izango zela, ez? Baina Tauenka gora junda askotan egiten dute hori, ez? Kontrako kurpila emanez, beti ateari begira, emanez kurpila, arreskoa sortzen dute askotan, ez? Atletik jokaldi hau baia beti egiten. Baina argote zion garaitik. Zamoranok pase amaterakoan kale egin du, Goikotxea dauka baloia, honek ere huts, Mikel Lasa, Josu Urrutia ez da heldu, Sandro bai, Sandro Oskar Balezekin burrukan, Mikel Lasaren erdiraketa, Juanjo Valencia, ondo, seguru eta indartzu. Hori askotan egin behar du, horiek oso arriskutsua dira, hor Zamoran edukita, eta nik usten dute Juanjo Valentziak ausarta izan behar dula eta baloi egita atera egin behar dula. Baina ateratzen bali hondik eta hobeto, konfiantzak gehiago emango dio bere aurrean dukan jendeari. Tauenkaren pase indartzua, horra ez da Joseba Etxeberria iritsiko, ondoko marratik kanpora beraz, Pako Buiuk izango du lan. Sanchiz. Lasa. Amabizka. Sandro ez da heldu, Mila bai. Amabizka. Kike. Bus egin du pase ematerakoan Kike. Zurigorriak lehen ikutuan, baloia ondo mugitu dute orain honetan. Josu Urrutia, Guerrero eta Etxeberria baloia noiz iritsiko zai. Elgoi Bartarrari etorri zaio. Hor dago Elgoi Bartarra, jokaldi egin nahi du. Erdiraketa. Bildur handi sartu du bere hanka hor Josu Urrutiak. Fernando Hierro zetorrela ikusita. Eta azkenean, berak bota du kanpora. Ikusi du horrean zeintzat horren da bizkat hartze egin du. Baina bueno, Etxeberria ondo. Berriro ere egaleta etorriz, gaina egaleta etortzen movimentu horrekin egiten du hor zelai erdia, o bere aurre hortan zulua utzi erdialde hortan, ez? Eta Guerrero sartzen da hor, da nik usten dut biak ondo konpontzen ari dela, gaina movimentu honak egite dituzte, eta naiz eta orain arte, olako arrisku hundirik ez sortu, baina bai, provokatu ditu falta batzuek, eta nik usten dut gauza ondo egiten ari dela. Orain Zamorano, Amabizka laguntzeko prez, Zamorano bera jaurtitzea erabaki du, zuzenean kanpora. Aukera gehiago bat zaukan, lehenengo aukera izan da Amabizka baloia ematea, movimentu hori ginez, ikusi du itxi itzaiola, eta gero beste aldean zaukan Mitchell bakarrik zetorren eskuli aldetik, eta berak nahiago izan du jokaldia bukatu. Ordu erdi pasatu da, Jaun Andreok oraindik golik ez dugu ikusi. Aukerarik onenak Real Madrilek, baina badirudi azken minutuetan Atletikek berriro ere bitiman neurri hartu diola. Bai, hori ala da, 5 minutu hon dira Episkat Madrid kontrola hartu dula eta arrisku gehiago sortu dula, baina nik ustean dute berriz baloia hartu duen Atletikek, gauza ondo egiten nahi dela. Garitano, baloia Kikek kendu dio, Kikek Fernando Hierrori, Fernando Hierrok urrundu, Larrazabalen pasea asmo honez egindakoa, naiz eta Julen Guerrero jokoz kanpo geldi. Bai, baina berriro ere baloio bat eduki dute, arriskoa sortzeko moduko baloia. Nik ustean dute behaien buruaren konfiantza ez daukatela hondikan, ez? Atletik ikusi behar du partidua irikia dola momentu honetan, Real Madrid dela bera baino gehiago,
eta lerro guztiak ondo mantenduz, baina pixkat ausartago izan. Baloia duenean arrisku gehiago sortu behar du. Eta nik uste dut bere buruan konfiantza bali madauka zerbait lortzeko posibilidad handia dira partido gola bali nahi. Oskar Balez. Josu Urrutia. Goikoetxea. Oskar Balez berriro. Jokalari gehienak hor pilatuta daude. Ez da erreza, paseak ematea. Naiz eta orain Oskar Balezeko ondo ikusi Garitano, eskerralde hortan, egalean, Bakar Samar. Erdirak eta Julen Guerreroen errematea kanpora. Gutxigatik errematatu du kanpora Julen Guerrerok. Bi atzelarien tartean hartu du bere lekua eta errematatu. Bai, leku ona. Hau da Guerreroren gauzarik onena. Beti leku ona hartzen ditu. Naiz eta bere aurrean hierrok salto egin da iritsi, bera zeon presia errematea egiteko. Ez du loa harrapatuz, baizik eta bera bazekin horrea iritsiko zela neurri ona hartuta zaudelako. Amabizka. Amabizka inguruan jaurtik eta Juanjo Valentziak harrapatu du. Partidua bizi dagoela, irikia da momentu honetan. Real Madrid baloia badu, baina gauzak ez ditu hain garbi ikusten, hemen ere ikusten dugu, jaurtik eta barea kanpotik egin dula, eta gauza hondirik sortu gabe, eta Atletikek poliki arriskoak sortzen ari dela. Partidu nahiko polita egiten ari da, eta neurri hona emate. Baina ez ezagun ahaztu, merengeek edozein jokalditan erabaki dezaketela partidua horretarako gizonak dituztelak. Eta bat ematek esango du, bai gaur Laudrup, Snyder, Redondo, Luis Enrique, Soler, eta abar falta direla, baina ere, hemen daude beste batzuk, oso ezagunak eta maila honeko jokalak. Bai, eta Maikako batera balima du, bere ustez, Maikako monina dela. Inok ez ditu egiten bere uraren kontrako gauzak. Hemen gauzari txarna Atletik entzako dela, aldaketa egite balima dira, ondik eta igual jokalari kalidade gehiago jokalariak aterako dirala. Ez pixka bat hor neurri hartu behartzai. Askotan aldaketak egiten dira eta beste jokalariak partiduan sartu gabe eta neurri gutxiak ematen dute. Baina hemen gaur Madriko aulkia ikusita nik uste dut oso kontu zibila. Aukera Zamorano izan dezake, azkenean Juanjo Valentziak baloia hanketatik kendu dio. Lehenengo ez zeregin ezean gelditu da, irten, ez irten, baina azkenean momentu egokian erabaki du irtetzea eta garbi kendu dio baloia. Bai, segundu bageiago eta Zamorano izango zen baloi hori, ez? Duda horiek oso arriskutsua dira. Sandrok baloia eraman, jaurti, kanpora. Berriro hasi da Madrid bere gauzuk egiten, baina nik usten dut partidu kontrola baino gehiago du bakarkako jokaldietan, ez? Ez da taldeko jokoa ikusten, baina arte jaurtik eta dena kanpotik eta bakarkako jokaldiak izan dira denak, ez? Taldeko jokoa ez da asko ikusten. Hogeita 14 minutura iritsi gara. Baloia Amabizkak ikutu du buruz. Zaguenkar iritsi zaio. Zaguenkak indartzu aurreran, baina hori Buiorentzat. Bai, baina berak hori dauka, ez? Nik usten dut hor aurrean jokatzen dutenak kontu handiak inion behar dela. Atzean presio egiten denean baloia ateratzeko garaian aukera hori bakarrik goten askotan. Eta aukera hori da askotan txarra izaten, presionak ateratzen dira. Buio. Ostiko zelai erdirantz bota du baloia. Hor Milak dauka orain. Milak bikain babestu du baloia, gero pasea Kikerentzat, berriro Mila, eta falta Oskar Balezek egin. Mila ere jokalari eztabaidatua. Ez dakit, mundu esan da dagoen Mila dela eztabaidatua, la Redondo dela. Bentsat bien arteko polemika dago, batzui bat gustatzen zaie gehiago, bestea. Eta joan den denboraldian Redondo Mila baino askoz gehiago jokatu zuen, baina aurten badirudi alderantziz izan daitekela. Momentu zela erakusten du, bi partidutan, bi aldiz, bietan Mila jokatu du. Eta gainera, hori askotan izaten da, aurrean daukana, Redondo haingoan, lo esartzeko. Ondo Oskar Balez, lehenengo baloia babestuz, eta gero Etxeberriari emanez. Etxeberriak lapraz egin du, baina oraindik zutitago. Gero ez dio Sanchizek utzi. Eta berriro, Madrildaren kapitaina, Mila orain. Mikel Lasa, badu lekua, legorretakoak aurrerantz joateko.
Pasea Sandrorentzat, honek Mitxelek egalean. Raul ikusi du, Raulare ingururaino iritsi da, Mitxelen erdirak eta orain arriskua, baina oso ondo Inigo Larraintzar, ez da mutila handia, baina salto bikaina egin du. Dena den berriro Mitxelek erdiratu oraingoan behetik, eta azkenean zurigorriek atera dute baloia inguru hortatik. Julen Guerrero. Kanpora joan zaio, baloi hori Julen Guerrerori, dena den Marrazainak, alboko sakea, Atletiken aldekoa dela esan du, eta Hierrorentzat txartela protestatzeat. Protesta egin dio pixka bat, modu txarrean, jendea pixka bere gainea botatzeko, naiz eta igual arrazoi auki, pitatuta dago eta zerbait ezan bai, baina bere oso modu txarrean egin eta horretu bide bat txartela. Niri egizan, alboko sakea Guerreroren iruditu zait, orain, falta adierazi badu beste kontua. Alboko sakea nekondo adierazi dela eta eskenea ikutu duna, izan dut Guerrero izan. Marrazainak edozein modutan argi eta garbi Atletiken aldekoa dela esan du. Dauden Ibañezek Marrazainari egin dio jaramon eta Fernando Hierroren azarrea txartel batekin konpondu. Hortxe da Raul. Baloia Etxeberri etorri zaio. Nahaztu eginda. Milla. Amabizka, berriro Milla. Parkatu, Amabizka. Baloia Óscar Valesek harrapatu du. Julen Guerrero. Julen Guerreroen pase sakona, Goikoetxearentzat. Etxeberri erdian. Josu Urruti ere bai. Goikoetxearen erdirak eta txarra eta Buiok harrapatu du. Batzuen begiratzeko eta tenerako azpian. Baita, gaina ikusi behartzen bere aurrean zauna txartel hori da badaukala, Eta haren bila joan behartzen. Hori askotan egin behar da, Ikusi partida irakurri egin behar da askotan, eta ikusi aurrean daukana berak momentuetan Sánchez izan da, txartel hori badua haren bila joan behartzen. Aber, falta bat ateatzen dion, falta arriskotzu bali bat, beste txartela bilatzeko. Askotan gauza hori ikusi behar dira. Goikoetxea, ez daki baloia zein iman. Zenean Guerrerorekin jokatu du. Óscar Vales, Josu Urrutia. Josu Urrutia badu pase emateko modua, jaurtitzeko ere bai, baina lekurik txarrenetik eman du pasea Josu Urrutia. Sanchiz irten da orain erasoa. Bere parean Larrazabal. Larrazabal eta Sanchiz, loiuko mutilak falta egin du. Berriroren Atletiken niko jokaldian ikuidu Berrirore baloi ona, Urrutia eukidun baloi hori arresko asko sortzeko baloi bat zen eta nahiko baloi hona eukitzen ari da. Egin behar dena baloietako bat aprobetsatu. Atan horretan, 29 minutura iritsi gara, orain aukera Kikek izan dezake, oso ondo gurutzatu da Inigo Larraintza, bikain. Hor gauza garbi ikusten dena Kik eta Mitxelen inguru hortan, egal hortan. Kik edala aurrera hogeioa joten dena. Atzetikan etorri eta nik usten dut indar gehiago, Mitxel ondikan makal dago. Orain Atletiken aldeko falta dago hor. Karanka, Inigo Larraintzar, Josu Urrutia, Tauenkak ez du aurrera jarraitzeko modurik izan, Zamorano kendu dio baloia, Raulek Zamoran hori, eta falta Tauenkak egindakoa. Zamorano provokatu falta hori, bedi kontaktuaren bila fonda, eta bere korputza bota dio Tauenkaren ingurura. Azkenean ez dakit Tauenkak eutio falta egin dio, baina kontaktu hori berak, Zamorano bera bilatu eta provokatu. Kartela Tauenkaren zat. Zamorano txakarra da, eta oso ondo lortu du hor. Falta hori ateratzea, edozein modutan ezen beharrezkoa. Pasea oso luzea izan delako eta Zamorano ezan ia seguru bitxu. Baina horri induna Zamorano bera provokatu, Tauenka atea aldera zikoan eta Zamorano bere aurrean pasatu da. Eskat hori esperientziak egiten du, eta txago zarra da, inguru horietan faltak bilatzeko baina badaki taldeak falta horiekin arriskondia zentzen. Arriskutu izan daiteke, falta jaurtiketa hau. Juanjo Valencia, eskian dauden mutilei aginduak ematen ari da. Hierrok Sandro gelditu eta Hierrok
Joseba Etxeberriari izaten ari zaio, seguru asko. Jaurtik eta Fernando Hierrok ezira egin du, eta gero Goikoetxeak behintzat kornerra ebitatu. Alboko sake izango da, zelai erdi ingurutik egin beharko dute alboko sake hori. Real Madrilekoek Mikel Asak Hierrori eman dio. Hortxe da, Amabizkaren pasea. Ander Garitano hori etorri. Ander Garitanok eskumako hankaz Guerrerori emana izan dio, baina bere asmoa ustela. Julen Guerrero, Garitano. Garitano kike gainditu nahi, baina ez du hortarako abiaduran nahiko erakutsi. Eta gainera azken egunotan Osasun aldetik kilikolo ibili da, horrek ere eragina izan dezan. Orain Josu Urrutia ondo. Naiz eta gero pasea ez berak nahi bezalako izan. 42 minutu lehen zatia. Real Madrilek utz, Atletikek uz. Mikel Aza. Gaur 24 urte betetzen dituen gizon. Partida ondo prestatzen dauka Atletikek ez. Erasoan azten garaian Bullo baloia duenean, Etxeberria Hierroren gainea eta Guerrero Sanchizen gainea biak aldatuz, bi atzelari egin gainera joaten dira, jokoan ez ateratzeko. Egalekoak pixkat utzi egiten duzte, bat Goikorentzat eta beste pixka Garitanorentzat. Nik uste dut joko hasiera hori pixka puskatu egiten dutela eta lotura hori ez dagoela. Nik uste dut horregatik Atletik mantentzen dela partidua ondo itxuraz eta gainea nik uste dut Orain falta Amabizkari egin diota Huenkak. Sandro kipiniko du baloia jokoan. Zamoranoren buruka da, baloia zutoinera, zer nolako saltoa duen gizon honek. Larra. Hori ala da, horrela kutsi digu zehar eskutsua da baloietan, baina hor nik uste dut area txikiari ingurutik errematea egin dula. Eta oso urrutitik horren baloi hori, eta nik uste dut atesenek erantzukizu gehiago hartu behar dula hor, ez? Ausarta izan behar da, eta nik uste dut bere indarrean jabe, ez? Aurre egin du, bizkat gero atzea etorri da, eta nik uste dut urrutitik etortzen da baloiak atesenak izan egiten. Kikek berriro baloia lapikoran, orain bai, orain Juanjo Valencia. Orain indu jokaldi hau askotan egin behar du. Batez ere baloi geldietan da urrutitik handi da. Baloi oso goitik aloratuta etortzen da, eta nik uste dut berak badudela denbora ondo ateratzeko, eta gainea nik uste dut bere buruak konfiante hori behar. Julen Guerreroen pase doktorea Etxeberriarentzat, eta Etxeberriak kanpora errematatu du. Aukera paregabea Jaun Andreo. Eta honelakoak utzegin ezkero, damutu egingo dira Zurigorri. Bai, ez da lehenko aldiz Etxeberriak atezainaren aurrean utz egiten duna. Lehenko igandean sartu zuen oso ondo, Racingen aurka, baloia behetik ipiniz. Eta nik usten dut, gauza ondo egiten nahi dela. Bere idea oso ona zela, gaindituz atezaina eta nik uste dut ondo bota, baina ez du barrura sartu eta aukera hauek ez dago galtzerik. Orain arriskua beste arean, Zamorano bere parean eta Huenka. Zamorano katzeran eta penaltia. Ez dago penaltirik. Txartela Amabizkarentzat bere burua lurrera botatzeaz. Epailea korrika ikusi dugu harineketan eta bazirudien penalti puntura zijoala, baina ez. Txartela atera dio Amabizkari bere burua lurrera bota duelako. Hori iruditu zaio behin. Jokaldia batean ikusita penalti bitatzen jokaldia da, ez? Hanka sartzen dulako. Azkenean, Karanka gaur ikusten du hanka sartzen dula ez dela iristen baloira, eta niretzako penaltia da. Hori ematen du. Niretzako batean ikusita ere hor ikusten du penalti garbia da. Ez da iristen baloira ikutzea, Amabizka ikutzen du, eta penalti garbia da. Naiz eta gero berak gehiago egin, falta dana baino gehiago erakutsi Amabizkak, niretzako penalti garbia da. Publikoa berotu da behintzat. Eta orain, dauden Ibañez eta Zamoranok elkarrekin estroposu egin dute. Hemen gauza bat ikusi behar da, ez? Epaileak gero bigarren zatian ez dituen presio hori ondo ematen du. Eta bere portaera ez daiela batea aldatu, Ez da igual, jokaldi hortanean ez asmatu, bere kontzientzia lase uki behar du, eta ez daiela bere portaera aldatu bere bigarren zatian. Lazaren erdiak eta Zamoranok Rauli utzi dio. Raulek ezin errematatu, Valentziak
ikutu duelako eta azkenean baloia kornerrera. Iñigo Larrain. Bizka bat dana jai daude, batez ere atletikekoak lehen zatia bukatzeko. Egatik momentotan Zelaia presio handia dago. Bai epailaren inguruan, bai atletiken inguruan da, gozari gorena kantatu da ez, lehen zatia bukatu. Minutu bat eta pikuko luzapena baino ez du izan. Lehen zati honek, Amabizkak oraindik azarre jarraitzen du. Epailarekin hitz egiten ikusi duzue berriro ere. Eta atletikek behintzat golik hartu gabe, golik jaso gabe bukatu du lehen zatia. Hemengo publikoa, hori bai, epailarekin oso azarre. Mokozap izuriak, oiuak, denetarik dauden Ibainezentzat. Lehen zati honetan makina bat gauza egon dira ikusteko, golik ez, baina beste asko bai. Hitz ugari egin dugu, eta ea orain zenbakiek zer dioten hasiera gure. Bai, Pedro Mari, horrelaxe ikusleak ikusten ari dira dagoeneko, Real Madrid eta Atletiken arteko estadistikak lehenengo zati honetan. Jokoz kanpo, 3 bider egon dira Real Madrid. Zelairatzen ari diren une honetan. Badakizue lehen zatian ez dela golik izan, eta emaitza zurigorrientzat behintzat ez da txarra. Aukerarik onenak eta gehien ugarien merengeek izan dituzte. Raúl, Zamorano eta Amabizkaren hanketan batez ere, baina ez dute asmatu, eta Atletikek ere 2-3 aldiz Buioren ate inguruan benetako arriskoa sortu du. Zerbatrako Guerreroren buruka da, edota Etxeberria Betanzozko atezainaren aurrean bakarrik gelditu den ura. Dena den, ez dute aprobetxatu, eta ikusi egin behar bigarren zati honetan, gauzak nondik nora doaz. Entzun dituzuen txistu hauek, nola ez, epailaren zatira. Lehen zatia bukatzear zegoela, Karankak Amabizkari egin dion penalti hori adiraziztuelako. Eta gainera Amabizkari txartela atera di. Ez zait, iruditzen aldaketarik dagoenik, orain zenbaki berri hauekin ez da hain erreza jakitea, banan ikusi behar dira jokalari guztiak, baina hola, goitik eta gainetik begiratuta ez du ematen Real Madridek eta Atletikek beste jokalari zelaiatu dute. Bigarren zatia martxan da. Mikel Asa, Amabizka, Amabizkak Sandrori, berriro Amabizka, Sandro, Milla, Lasa, Lasaren pasea, Amabizkaren erdirak eta Karankak urrundu baina ez ondo, baina bigarrenean bai, lehenengoan utxe egin arren bigarrenean ez. Oskar Valez, falta egon da hor, epaileak ez du adierazi, eta gero Karankak urrundu du baloia, dena den Madrilaren hanketan da berriro, Mitchell, erdiratzeko tokia proposatu, ez da oraindik gauzartu, Larrazabalek ez dio lekurik utzi, azkenean pasea atzerant, Sandrori, Sandro Kikerekin normalen egin nahi, Karanka bikain, eta Oskar Valezek Ander Garitanorekin jokatu du. Garitanoren pase sakona Etxeberriaren zat, Etxeberria baloiaren bila, azkarra da, baina Sanchiz oraingo honetan bizkorrago. Esperientzia nagusi horrez, lekua... Dena den berriro aukera Etxeberria berak izan dezake. Dena den Sanchiz ez da gainditzeko gauza izan, Hierro. Mitchell. Baloia Millak dauka bere hanketa. Lasa, Amabizka. Hortze da Laredoko mutila. Pasea erdirant, Luis Millari. Kike. Mitxelek arearantz begiratu du. Kikeri eman dio baloia. Ander Garitanoren zarrera ez da baloia kentzeko lain izan. Aukera Raulentzat, baina Juanjo Valencia erne ibili da. Bai, hor da, arriskoa hor dago, ez? Oso ondo ari dira lekuak izten, zulo guztiak izten Atletikekoak, defensako lana nahiko ona da.
baina hor kontu zibili behar da, nik uste dut lan hona egin behar dutela horratzean, eta beti bere lekoa mantenduz da konzentrazio ona mantenduz, ez? Aurrean daukan taldeak ematen du ez dagoela bate ondo, baina momentu batean, jokaldi batean partidua erabaki leike, ez? Eta gero ausarta izan behar da, bagoia daukanean eraso atera behar da, lehen atera bezala, ez? Etxeberria bilatuz. Mikel Lasak baloia zapaldu du, aukera orain Atletikek izan dezake, Tabuenka badoa, Amabizka bereazetik, Oskar Tabuenkaren barnekaldia, Etxeberria baino ez dago erdian. Erdirak eta aprobetxatzeko, Etxeberria pasatzen utzi, asmoa oso ona zen. Etxeberria bera area barruan, Tabuenkak lapikoran, erdirak eta Buioren eskuetara. Kontraerasoan ateratzen den Atletikek min egiten du, ez? Hori garbi ikusten da. Gainera, Real Madridko zelai erdia ez da defensa lanetako aproposa, hori aprobetxatu da. Zamorano, Mitchell. Hor Sandro kutxe egin du, Josu Urrutiak aprobetxatu dezake, Julen Guerrero entzapasea. Etxeberria erdian dago, Portugaletekoaren erdirak eta aprobetxatzeko prest, hortxe da erdirak eta Etxeberria kontrolatu eta falta adierazi du. Mikel Lasari falta egin diola Elgoibarko mutila. Ez dakit, falta ez, leku ondo hartu du. Bultzakada bat espaldi madio egin, nik uste dut faltarik ez dela egon, baina berriro ere leku honea iristen dira, baloi honarekin. Arezkoan ipiniz Real Madridko atea, eta nik uste dut gauzak ondo egiten dira, eta bere buruaren konfiantza bali dute, bere indarraren konfiantza hori, nik uste dut Atletik ez zerbait lortu lekila, baina beti lan hona eta atzean oso lan hona eta konzentrazioa mantenduz, ez? Aurrean dagoen jendeak nik uste dut oso momentua erabaki lekila. Ikusten dugu ja, ulkitikan movimentua Real Madrid ulkian, Schneider beroketak egiten dira. Josu Urrutia, Oskar Bales, oso ondo lehen ikutuan, egaleran Goikotxeak badu lekua. Erdiraketa, negargarri. Hemen egiten nahi da Goiko. Bero buruan konfiantzak aldu egin du, erdiraketa horietan batez ere, eta nik uste dut hor mejoratu behar dula. Lan ona egiten ari da, defensako lan ona, Amabizka eta Lasak nik uste dut nahiko ondo konputzen ari dela. Baina gero aurrea joteran garaian utz asko erdiraketak egiten. Gainera hor, parean ez duen inor ere, gelditu, begiratu, barnekaldi egiteko aukera ere bazuen, denetarako modua zuen, eta ez du esarri. Mitchell, Arrazabal bere parean, pase ona, Mitchellek Kikeri, Kike eta Garitano, burrukan, zein baino zein, Kikeren erdiraketa, eta gola! Gola Raulek sartu du. Juanjo Valencia biderdian gelditu da, ez da baloi horretara iritsi, eta Raulek gola. Ematen du ikutu egin dula, gaizkin eurti ateratzeko garaian, eta ematen du ikutu, eskuakin ikutzen dula, baina gero azkenean Raulek Tabuenkari irabazi bere lehia hortan, gaina Tabuenkak ez zuen uste, Valencia gutze egin zuenek eta aprobetxatu. Baina esaten eginena, ez pixka bat. Real Madrid nahiz eta bere itxura esuna izan, erosi momentutan erabakitzen du partida. Hortxe da Kikeren erdiraketa, Juanjo Valentziak ez du ikuture egin. Pixka bat ikutu balu nahikoa izango zen, seguru asko. Beste den errematea oztopatzeko. Baina, Juanjo Valentziak gutxitan egiten ditu utz horietako bat egin du. Ez du ondo kalkulatu. Behar bada kurpila handiz eta goitik zetorrelako. Eta Raulek burua ipintzea besterik ez du. Eta gero ez da asmatu, Tabuenkak urruntzen. Tabuenkak ez zuen uste, Valencia gutze egin zuen. Horain arte, Atletik ondo ikusi dugu, nik uste dut bere portara berdina izan behar dula, lan berdina. Gainera, adierazteko gauza bat ikusi dugu aulkitikan, ez? Rafa Alkorta ipini du Schneiderrekin batera, bigarrengo jokalari bezala beroketak egiten. Hain danak ipini ditu, baina Rafa Alkorta horrek esan nahi du, bildurra sartu zaiola konputzean bat. Kornerra izango da Real Madrilen alde. Kontrako golen eragina gainditzen jakin behar du Atletikek, hemen zerbait lortzeko. Gutxiena gusten genuen egin du utz, taldea itxura oso ematen izan, eta nik uste dut. Orain ondo harrapatu tostera Juanjo Valentia. Hori behar du, Bera utza hor dago, baina nik uste dut bera oso lasai sentitzen dela, eta beste lehatzen ertengo baloi hortera, nik uste dut portaera berdin joki behar duela, eta taldeak portaera berdina, taldea ikusi behar du, Valencia, nahiz eta utza egin, konzentratu dagoela partiduan, eta talde lana berdina izan behar du, ez duen, galtzen ari delako bera atorri behar, bera atortze balima da, montik eta gol gehiago jasoko ditu. Mikel Lasak.
Baloia Raulek dauka orain bereanketan. Raulen jokaldia. Eskerretik erdiraketa. Zamoranok buruz ikutu, baita Karankak ere. Gero Ander Garitanok postiko zurrundu. Josu Urrutiari baloia Amabizka kendu dio. Pase txarra gero Larraintzarrek emandakoa, berriro Real Madrid erasoan. Aukera Amabizkak eta Juanjo Valentiak lehenengo. Eta gero Tauenkak nola edo ala konpondu dute horko saltza. Bizkat lekoa gatzen ari atletik, ez? Nik uste dut berdin jarraitu behar duela, bere portara ez duela bat aldartu behar. Lehen ikusi du balan horrekin aukerak ditula golak egiteko, golak egiteko baino gehiago arriskoa sortzeko, ez? Etxiberra berankatan eukidu gola egiteko aukerarik onena, eta portara berdina jartzen behar du, ez? Nik uste ez dela, burua ez dela makurtu behar gol bat hartu dutelako, ez? Nik uste dut bere lanean jarraitu, eta da batez ere ausarta eta konfiantza bere burua. Inigo Larraintzarrek ipini du baloia jokoan. Etxeberria ez da heldu. Eta Buio bai. Atletikek ere, ordezko gizon guztiak, beroketak egiten ipini ditu. Han ondoan ikusten ari zarete, ertzean. Raul Tauenka bere ondoan. Raulek bi jokalari gainditu ditu bere movimenduarekin, eta gero emandako pase horretara ez da Zamorano iritsi. Jokaldi ona, ez? Esan dugu hasieran ere Raul baleko onak hartzen ari zela, berak askotan arriskoa sortzen dula, ez? Madrid ez dugu ondo ikusten zelai erdian, batez ere Amila eta Sandro Gorrek eskak elitu ditu dela jokoa, baina Raul da Mabeska gehiago sartzen ari da jokoan biharren zati honetan, eta arrisku gehiago eramaten ari dira. Mitchell, baloia Garitano kendu nahi izan dio, baina honi ere atzian gelditu zaio. Kikeren pasea, Karankak moztu du. Horrein Garitano dauka baloia bereanketan. Garitano gondo, Oskar Balesentzak, Josu Urrutia, Inigo Larraintzar, Tauenka, Goikoetxea inguruan, Tauenkak oso ondo gainditu du Amabizkaren sarrera, baita Milaren ere. Tauenkaren pasea, azken pasea ez da ona izan, berari iritsi zaio berriro baloia, bigarrenen eutze egin du, hirugarrenean ez. Josu Urrutia, ondo, Garitanorentzat, baina Garitanok kontrola egiterakoan utz nabarmen. Gauza behar bada doktori egin izan dituelako. Bai, eta gero nik ustean dut Atletik egin behar duela eskubi bere eskar egal hori aprobetxatu, ez? Ustean dugu Tauenkaia sartzen dela gora juten, baina nik ustean dut Larrazabal da Garitano pizkaba gora jolatu behar dutela. Mitchell ez dago bere garai honenean, fizikoki ez dago ondo, eta hori aprobetxatu behar dute. Kikeri lan gehiago eman bere egal hortatik zergatik Mitchell ez defensako lanetan zio batela. Kike, hoi atzeran, Fernando Hierrorentzat. Lasa. Baloia Sandro dauka bereanketan. Base neurtu eman dio Milari. Berriro Mila. Raulen pasea oso ona izan zitekeen. Orain ez du faltarik ikusi hor dauden Ibañezek. Eta kontrarazoan Larrazaba. Garitanoren erdiraketa. Julen Guerrero ez da heldu. Bultzaka da eskatu du berak. Baina dauden Ibañezek hemen penaltia dirazi balu, nik uste publikoak zelaira saltu egingo zuen. Bai, eta portara da ezberdina, ez? Guerrero bere burua bota balin badu, Amabizkarena gertatu behartzen, ez? Eta ez balin badu bota bere burua, bultzaka da bat. Bere burua bota du, hor ikusten ari garen ikusita. Ez dirudi, esertxo ere egin dionik Mikelaz. Hori da, epaiaren portaera ez da berdina izan Amabizkakin eta Guerrerorekin, ez? Amabizka bere burua bota eta txartela erakutsi dio. Hauin Guerrero bere burua bota balin badu, txartela erakutsi behartzen. Horra den, behar bada, baloira iristeko alegina egin duela irudituko zitzaion, baliteke. Bai, baliteke, baina nik uste dut baloira zurruti zegoela Guerrerogatik. Oso ondo Goikoetxea orain. Barnekaldi egin nahi du. Erdirak eta hortxe doa, baina Buioren eskuetara. Dena den, orain honetan, azken erdirak eta oso txukunez izan ez den arren, ondo Goikoetxea.
Bai, baina hor gehiago sartu behar du Goikok, ez? Min egiten du, sartzen bakoitzean min. Egaletatik sartzen dira bakoitzean min egiten ari dira. Nik uste dut hori aprobetxatu dira. Zabaldu, zelai osoa zabaldu behar dute, egaletatik jokatu. Hortxe da Goikotxea berriro ere. Basea Guerrero entzata, Guerrero berriro Goikotxea, ez omen dago Jokoz kanpo. Baloia eskuaz atera du. Garbia, niretzako... Real Madrideko jokalaria baloia eskuaz atera du, eta nik uste area barruan izan dela. Bai. Oso urruti gaude, baina nik uste dut penaltia dela. Batean ikusita jokaldia niretzako Sanchezek baloia eskuakin. Marrazainak ez du ezer jakin nahi izan, epaileak itxura baten ez du ikusi. Eta ez dakit guk ere errepikaldirik ikusiko dugun, baina papatean eta gugoden tokitik ziur asko 100 metro egongo dira, baina eskua erabili duela iruditu zei. Zamorano. Baloia Karankarentzata. Valencia Kostikos, zelai erdira. Hortxe dago jokaldia, ikus ezazue. Garbi eskuaz eta area barruan da. Nahi eta nahi gabe, ez dakit. Erori eginda, hori bai, baina argi dago esku erabili duela. Eta penaltia dirazteko modukoa dela. Bai, penalti garbia da. Lehenengoa garbia batzen amabizkaenan ikusten eta haure garbia dela. Atletik erasoan. Eta Hauenka Goikotxeari eman dio. Goikotxeak Etxeberriarekin kombinatu nahi zuen. Real Madrilekoak erne ibili dira. Kontrerasoan Raúl. Milla. Atletik nik usten dut gola ondo gainditu dula, ez? Gola hartu dula, baina nik usten dut bere lanean jarraitu dula, eta ondo iristen ari da, baloi honak, arrisku asko sortzeko baloia ditu bere hankatan, da gauza ondo egiten ari da. Egin behar duna da, besteak egiten dutera baloi bat, aukera bat, balora sartu. Aukera hor izan zezaken Real Madrilek, baina Inigo Larraintzarrek bikain moztu du jokaldi hori. Julen Guerreroren zata baloia. Etxeberria eskatzen, ez du Fernando Hierro bainditzeko modurik izan Julen Guerreroren pase horrek. Bigarren zatiko 15 minutua beteko da hemendi lasterrera, Real Madrid bat eta utzi irabazten ari da. Eta zurigorriek azken metroetan zertxo bait falta dute. Bai, batez ere azkeneko pasea ez da ona momentuan, Eta pase onak egin ezkero arrisku asko sortzeko moduko jokaldiak duki dituzte hankatan. Azkeneko pase hori ez da ona. Alderantziz Madridek Kike ukidun aukera batean oso erdirak eta polita eta gola egin du. Hor dago pixka bat taldeen diferentzia askotan, partidu askotan izaten dena, eta gero sailkapena izaten. Amabizka, baloia Zamorano ariare barruan, oso ondo ikusi du Mitchell. Mitchellek lapikoran, Zamoranok langara eta kanpora. Bigarrena etorzitekeen hor, egia da Zamoranok Atletikin neurri hartuta dauka. Bai, eta batez ere goitikan datozte arrisku guztiak, ez? Atletiken lehenko astean egin zen, gazin egin zituen arrisku gehienak goitikan zetoztela, eta hemen ala ikusten da. Gola goitik etorri da, Zamorano lehenko remateare bai, oain langa jodu nik usten da pixkat Atletiken arazorik handiena momentuan, partidu honetan hor gora etortzen dean baloi dirala. Etxeberriaren tapatzea, baina Paco Bullo irten da areatik eta kanpora. Ez da Jokoz kanpo gelditu Etxeberria, hortan maixua da. Atzelari bizkarra harrapatzen, baina Bullok aurre hartu di. Eta hor dago, ez? Pase horiek eguna balin badira, eta neurtuak Etxeberra ekinazko dute. Oso ondo martzen diolako hartzea, atzelariari, eta leku honak bilatzen ditulako beti. Josu Urrutia, gizon bat gainditu du, baina besterik ez. Sanchiz. Laza, Sanchiz berriro. Kike. Baldanok berehala aldaketa egingo du. Inbitartan ikus dezagun Kikeren jokaldi honetan zer gertatzen den. Mitchell iritsi da atzekaldetik laguntzeko prest. Mitchellen asmo ona zen, baina Kikek ez dio ulertu. Laudruk izango da zelaira aterako dena. Eskat honek lasaitasuna emango dio eta kontuz ibili behar dena honen paseak egiten. Hone bai honetako paseak egiten ditula, ez? Goleko paseak egiten ditutan nik usten dut oso ondo ibili beharko da eta markaketa zuzen bat beharko dela.
Zabuenka, Larraintzarrek aurreran, buruz Lasak, Rauli eman dio. Hortxe da Amabizka ondo gainditu du bere markatzailea, baina gero azken momentuan irriz egin, eta horri esker zurigorriek kontrarazo antolatzeko aukera dute. Julen Guerrero. Etxeberria erdian. Julen Guerrero berriro. Etxeberriari eman aizion pasea. Sanchizek moztu du, Goikoetxeak utz. Berriro jokalari nafarraren zata baloia. Josu Urrutia. Julen Guerrero. Oscar Valez. Zurigorriak erasoan. Guerreroren pasea Mikel Lasak moztu du buru. Queda Sandro. Amabizka. Mila. Publikoa talde animatu nahiri. Bien bitartean Barcelona nobedadeak daude. Eta hemen Mitchell jokoz kanpo. Eta Barcelonako nobedadeak ez dira kuleentzat bat ere honak. Bat eta bi Merida irabazten ari da. Eta partidua horrela bukatuko baliz. Makina bat kiniela. Jenteak paperontzira bota beharko ditu. Sekulako ustea zenbaitzako ez Meridak Barcelona irabazten. Hortxe dago aldaketa. Sandroren ordez Laudru. Eskabeleku berdina jokatuko du, ez? Nik usten dut arrisku gehiago sartuko duela, zergatik pase hobeak sartuko ditu, eta nik usten dut arrisku gehiago sartuko duela Atletiko atzelaria. Larraitza. Goikoetxea. Zabuenkari Orpoz emana izan dio baloia. Mila garrapatu du. Oso ondo Larraintzar, naiz eta nahi gabe baloia Zamoranori eman. Laudrup Zamoranori emana izan dio pasea. Zuzenean kanpora joan da baloia. Eta leheniko pokatzen ikusi da arriskua, ez? Nek pase honen aukeratzen ditu, eta nik usten dut honekin kontu zibili beharko dela. Estepanovicek ere berehala egingo du lehen da biziko aldaketa. Aitor Karankak dauka baloia. Larrazabali Lagadio. Goikoetxeak kenduko du seguru asko. Eta bere ordez ikusiko dugu zein zeleiratzen duen. Bitartean Zurigorriek baloia Zelaierrian galdu dute orain aukera Raulentzat bigarren egiteko. Raulen jaurtik eta indar askorik gabe eta gehi gurutzatuta, baina atzekalde hortan erditik edozin gauza egiteko leku utzi diote Rauli. Nik uste bere leku hona hartzen dutela, Zelaierritik etortzen dela, ez? Zamorano utzi dute goian, eta bera Zelaierritik izan da baloi honak hartuz eta bat zere leku honak aukeratu. Goikoetxeak kendu eta Estibaliz atera. Aldaketa logiko. Portara berdin aukiko dute, Estibaliz horri tiniko du Balasaren ikurban, eta honen agindua izango da gora gehiago iristea. Nik uste Lasan erasoan orain arte ez dela gora iritsi, gora urbildu, eta nik uste dut bere portara izan behar dula batez ere erasoko jokoan gehiago sartzea. Oscar Valezek bada espadan atezainari eman dio, inguruan Real Madrideko jokalari askotxo zegoelak. Juanjo Valencia. Azkenean kanpora. Urduri Samar, asaltu da jokaldi honetan, atezain Donostiar. Amabizka. Laudrup. Baloia Zabuenkak kendu dio Laudrupi. Eta gainera Dinamarkarrak falta egin dio Oscar Zabuenkak. Julen Guerrero. Josu Urrutia. Laizter egingo du Estepanovicek bigarren aldaketa ere. Hortxe da zelairatu berria den Estibaliz. Izarregin, baloia erdiratzea izan da bere asmoa, baina Lazaren gorputzean jo eta kanpora irten da. Beste aldaketa bat egingo du Estepanovicek. Ziganda Zelaier dira, Zelaira, eta Garitano aldageletara. Aldaketa honekin nahi duna, erasora gehiago jokatu, ez? Hor garri ikusten du bere portaera
ez dago konforme zelaian pasatzen denarekin, da nik uste dut Atletikek egin behar duena, gol bat egin. Gaina ematen du taldea itxura hona ematen du eta gol egiteko posibilitateak eduki leikela, ez? Eta bestaldean beste aldaketa bat, Zamorano aldakeletara eta Schneider atera da. Atletikek behar bada aldaketa honekin beste sistemara aldatu egin beharko du, Laudrupen aukera orain, Jaurti, Juanjo Valentziaren eskuetan. Pixka bat aldatuko du, goiko Etxeberria eta Ziganda goian jokatuko dute. Guerrero pixka bat atzeago, eta nik uste dut Oskar Balde Urrutia jokatuko dutela horre erdian, eta lan gehiago pixka bat Larrazabal utziz, ez? Baina, bueno, nik uste dut Michelekin momentuz ez dela olako arriskurik fizikoak ez dela bate ondo, eta nik uste dut Larrazabal nahikoa dela, ez? Eta Ziganda lagunduko dio pixka bat, baina Ziganda gehiago izango da erasoako balanean. Amabizkak baloia erdira, Laudrup entzat pase luzeegia, Larrazabaldoa baloi hori harrapatzeko asmoz, eta kornerra izango da Real Madrid. 23 minutu bete dira bigarren zatian, bat eta huts, Real Madrid nagusi. Michelek atera du, eta Fernando Hierroren errematea langara. Fernando Hierro bezalako jokalariak hain libre eta hain bakar ikustea ez sinesteko modukoa da. Eta arreskoa berri ere goitikan, ez? Baloia goia inpitzen dinean berri arreskoa. Michelek erdiratu du, Juanjo Valentzia orain ondo. Juanjo Valentzia pixka bat lekua tapatzera junda, berak ikusi du horre baloia galduta zegoela eta zegoela iristerik eta bakarrik atean egon da lekua tapatu egin dut, nik uste dut oso. Baina arazo guztiak baloia gaur goian inpitzen dinean ere barruan. Estibari, zerbait egin dezak Atletike jokaldi honetan. Estibari zen erdirak eta txarra, hala ere Josu Urrutia iritsi zaio baloia. Etxeberria pasatzen utzi, Ziganda Jaurti, eta Mikel Lasak atera du baloia inguru hortatu. Amabizka dago lurrean min hartuta, Zurigorriek kiroltasunez baloia kanpora bota du. Arazo guztiak, egaletatik etortzen dira baloiak erdiraketatan, goitik dituzten baloi guztiak orain arte aresoak izan dira. Zamoranok eta Hierrok langara bota dituzte, beste aukera bat eduki du Zamoranok, nik uste dut horrea etortzen diren guztiak areskoak, hor zerbait konpontzeko badagoela. Jendeak langila egin beharko du baloi urruntzeko, eta nik uste dut konfiantza bizka falta zaiola horratzen jokatzen du jendeari baloi eta joteko. Hori lehengo jokaldia da. Hor bultzakada izan da Schneiderri. Hori zailagoa da ikusten. Bai, hori. Orain Real Madrilekoek bota dute baloia kanpora. Alboko sakea. Zurigorrik egin dezaten, baina berriro egin beharko dute. Epaileak ez duelako agindurik eman. Golpea hortxe egon da. Bakarrik izan da. Zaintiratu ematen du daukala hor, ez da iritsi baloi batera. Atletiko atzelariak urruntzen izan baloi batera, eta ematen du zaintiratu badela. Etxeberria. Baloia Zigandari etorri zaio. Eta Ziganda atzean utzi du baloi hori Julen Guerrerok, bestela bakarrik geldituko zen. Atletik iristen ari da, baina azken metroetan ez du kolpe hori ematen, zerbait lortzeko behar den kolpe. Bai, nik usan dute, hemen ateratzen da berezin Mabizka, ez du maten zaintiratu. Aukera Etxeberriarentzat, oso ondo Mikel Lasa, aurre hartu. Eta hor, baloia atezainari eman diola iruditu zaio Dauden Ibañezi, beraz, Atletikek area barruan izango du falta jaurtiketa. Mikel Lasa gurutzatu da, Etxeberriari aurre hartu, nortxe duzu, eta Mikel Lasak baloia atezainari eman diola iruditu zaio. Nik ez dut. Mosto egin dula, eta gaina azkena ikutu duna Etxeberria bera izan da. Beretzako ez da izan falta bitatzeko jokaldi bat, Lasake mostu egiten du baloia atezainari ematen, eta gaina azkena ikutu duna ez da Lasa izan, azkena ikutu duna Etxeberria bera izan da, bera ikutu jokatzen da lako baloia bui hori, hemen ikusten dugu.
hor ikusten da, moztu egiten duela eta azken ikusten etxibatu da esaten dela. Eta niretako ez da zesio bat eta erdio bat ezin ari eman. Ba, zurigorriek hementxe izan dezakete gola sartzeko aukerarik onena, asmatzen badute behin. Hemen jaurtiketa gogor bat, ez? Piskat egin behar dena esia piskat ebitatu eta jaurtiketa bat egin. Beste aukera da, pizka bat esiaren gainetiken baloia bota, baina oso metro gutxi dure baloi hori pizka jisteko, ez? Hor oso neurtu izan behar du baina. Bestela, pizkat ikutu eta gogo jaurtu. Ikutu zagon, badirudi Larrazabal joko duela. Bai, ala ematen du. Bi daude, Larrazabalak aranka pizkat hartzeago. Ontxe mando agindua, Larrazabalek jaurti baloia esian gelditu da, eta kornerrera. Toki hortatik oso zaila da, goitik botatzen alegindu behar da. Horre lortzea gauza bat dago, ez? Esiaren aurka oso gogor jaurtite bate bat mogitu, bate bate bizkarra, bate bali medio hor pasatu da mesela, iaia pasatu da baloia, ez? Eta hori, pizkat bate bat bildurtze bali da, bueno, zulo hortatik barrura sartu baloia. Oskar Balesek aterako du orain kornerra. Goikotxea zelaitik kanpo dagoelako. Irrizt egin du. Eta txalo horiek badakizute, zeintzuk jotakoak diren. Oso momento txarrean irrizt egin du, ez? Atletikek behartzen korner hori bere alde, bizkat konfiantza gehiago hartzeko, eta gero gaina hori pasatzen danean jendea bizkat ondik eta berago etortzen da, ez? Ikusi eta aukera bat eukiezko korne bat egiteko garaian ez bali dute asmatzen, jendeak morala galtzen da. Fernando Hierro. Lasa. Piskat jarraitzen ari ez da ez du maten ondo dagoenik. Piskat berriro ere gelditu da, ez? Ezin du. Estibari. Estibarizik aurrera egin nahi du, baina ezinezkoa gertatu zaio. Raúl parean jarri zaio. Ataketa egin behar Madridek. Errenkaloa aldaketaran Amabizka eta Álvaro Gaztea atera du Baldan. 18 urte baino ez ditu mutil honek eta Salamankakoa da izatez. Jokalari gazteak momentuen zelaian, ez? Raúl eta Álvaro alde batetik, Etxeberria bestaldetik, jende berria sartzen ari da ligan, ez? Eta gaina jende berria oso maila ona ematen dena. Mila. Josu Urrutiarekin burruka. Presioa oso ondo egiten da hor goian. Real Madrid ez diote usten bere jokoa egiten. Berak ohituta dauden pase horiek egiteko garaian, beti Atletiko jokalari bat jokatuta dago. Snyderrek pase doktorea eman dio Álvarori, baina zurigorriak ere, zur eta azkar ibili dira jokaldia mosteko. Alboko sake egin beharko dute zuriek. Ordu laurden besterik ez partidua bukatzeko. Bat eta huts, Real Madrid nagusi. Álvaro iztiba izikentu dira, Josu Urrutia, Julen Guerrero. Guerrero, que dauka lekurik inguru hortzan irteteko. Estibarizek, Atletiko alboko sakea lortu du. Edo, ez alderantziz adierazi du epaile. Bapatean Atletiken aldeko zela emate zuen, dauden Ibañezi kontrako iruditu zain. Orain zurrigorriek atera dute baloia inguru hortatik nola edo ala. Ez dago hor penaltik, nahiz eta mila area barrua lurreratu. Lazari Estibariz ikentu baloia. Min hartuta gelditu da legorretakoa. Biak indartzu joan dira baloiaren bila. Eta Laza da itxura baten jokaldi horretan kalterik handiena hartu da. Hala ematen du ez, oso gogor sartu da. Baloira sartu da Estibariz, eta gero baloiak jotze garaian nabestatu beranka eta Lazari belaunean jodi, baina nik usten dut Estibariz baloira sartu dela.
Martxa honetan badirudi bigarren zatia lehenengo baino luzeagoa izango dela. Lehen Amabizka eta orain Mikel Lasa min hartuta eta denbora desente arperik galdu delako. Bai, eta gaina hiru aldaketa ekin dagoekin mondik eta denbora gehiago luzatu behar da. Esan behar gaina, Real Madridek hiru aldaketa horiek egite ditula eta Lasa ez bali nada zartzen, dago bakutxokin batu behar dela. Orain, Álvaro, Snyder, lurrera erori da, edo hobek izan da bere burua lurrera bota dut, eta Ibáñez ez duen gainan. Karanka. Óscar Valdés, Guerrero. Urrutia, berriro Guerrero. Guerreroen pase sakona Estibarizenza. Estibarizen erdirak eta ez da ona izan, eta Real Madrilekoek arrisku hori ondo usatu dute. Hor dago, korten da beste diferentzia, ez? Atletiken azken baloi horiek, azken pase horiek nahiko kaskarrak izaten nahi dira. Eta Real Madridek nahiko nahi. Hor dago pixka bat, bi talden diferentzia partidu enten zen. Joan ikusten ondo dago. Iñigo Larraintza. Óscar Valdés, berriro Larraintza. Pase hori arrisku izan da, baina alare ondo atera zaio, Larrazabalek. Óscar Valdés iman dio. Óscar Valdések bestaldean dauka Estibariz bakarrik, bala ere pase mota eman dio Guerrerori. Berriro Óscar Valdés. Josu Urrutia. Estibariz eta pase sakona, oso ondo hartu dio Estibariz pizkarra bere markatzaileri, baina berriro ere erdirak eta txarra. Lehenengo jokalaria ez dute pasatzen, ez? Horarea barruan daun lehenengo jokalaria sartuta, hori ez dute pasatzen da hortik, hori ez pasa asko oso zaila da, zerbait lortzea erdirak eta dugu. Hiru aldiz erdiratu du jarraian Estibarizek, eta denetan atzelariek errez urrundu dute baloia. Estibariz bera, aukera Goikoetxea, Etxeberriak izan dezake, Etxeberriaren kontrola eta gola! Etxeberriaren kontrola eta gola! Banako berdinketa 34. minutuan, Etxeberriak lortu du eta itxaropena zurigorriek hemen zerbait lortzeko. Dena den berarekin egon den jokalari ere, ez dakit Fernando Hierro ezote den izan. Nik uste den Mitchell etorri dela atzetik baina oso gezki egon da. Bai, ez dio inolako oztoporik egin. Eta gauza nola diren, Estibariz erdiraketa onak egiten saiatu denean, behin ere ez du ondo erdiratu, hor nunbaitera bota du baloia, eta sekulako pasea eman dio Etxeberri egitena den kontrola oso ona, eta gero errematea ere bai. Bai, hor Mitchell erakutsi du eta zelari bat, eta gaina ez da baten. Hor kontrola egiten utzi egin dio, gaina ez du jakin izen, baloi horta sartzen bere hankatan ikusten dut, ondo aprobetxatu da Etxeberriak, ez? Bere kontrola nahiko ona izan da, baloia bere aurren utzi du gola egiteko moduan, aukera hori aprobetxatu dula. Atletik nik ustean merezi dula gola jokoaregatik ez, arresko asko sortu dulako, baina nik ustean bere portaera gaurko partidua nahiko ona dela. Garaipenak aurten 3 puntu balio dituen arren, berdinketa ezin daiteke txartzat eman inondik inora eta are gutxiago Santiago Bernabeun izan da. Zurigorriek zailena egin dute, baina oraindik asko sufritu beharko dute falta diren 10 minutu hauetan. Bai, eta baloi honak edukiko dituzte berriro ere arrisku gehiago egiteko. Nik uste hori oso ondo aprobetxatu behar dutela. Eta batez ere, oain eta konzentrazio gehiago eskatu behar zaio, batez ere atzeko lau jokalari horiei, eta zelai erdiko jendea, hori ez egiteko, oain egiteko. Julen Guerreroena izan da pase txarrori, Laudrupen pasea, oso ondo Karanka, Snyderri aurre hartuz, orain Julen Guerrero padezpadan atzera, Larrazabalek Óscar Valdésekin jokatu du, Guerrero, orain Zurigorrik ez dute presarik, emaitza eurentzat oso ona da. Tabuenka katzeran, Larraintzarri, ondo hor, Julen Guerrerori baloia utziz, Óscar Valdés, Zigandak badulekua, asmoa ona zen, pasea ez,
Orain bai, orain Estibariz bakar-bakarrik eskuin alde hortan, badu lekua erdiratzeko. Etxeberria iritsi zaio baloia area barruan. Hortxe ari da Etxeberria burrukan. Larrazabalen jokaldia, Mitchell ezin izan du gainditu orain honetan. Eta kontrarazoan, Real Madrid. Hortxe da Mitchell. Laudrup. Baloia Mikel Lasa. Madridek oso arazo pila bat aletik baloia duenean. Zelai erdi horrek ez du defensako lana bate ondo egiten, eta baloia kontrolatu ondo iristen nahi dira. Eta nik usten dut arazo horiek aprobetxatu behar dituela Atletikek, ez? Baloi honak hartzen ari da, aresko asko sortzeko baloiak, eta pixka bat konfiantza bali badute bere buruan, nik usten dut hemen zerbait gehiago lortzeko posibilea handia daukala gaur. Laudrupen pase sakona, inorentzat ez da izango baloi hori. Zuzenean kanpora joan da. Atzeko zak egin beharko du Juanjo Valencia. Falta diren minutu hauetan, eustea da zurigorrien helburua. Joseba Etxeberriak hor irudietan berriro ikusten ari zareten gol hori sartutak. Bai, hor Mitchell zai egon. Baloia pentsatzen zula kontrolatu eta zai egon da bere bizkarren. Hor atzelari batek egiten duena bizka bat baloi horre pila. Mitchell egin atzelari batek gainera bate ondo ez dago. Raulek aurreran joan nahi izan du. Tabuenkak sartu du bere hanka. Laudrupen asmoa ona, baina pasea ez. Dena den Larraintzarrek ere ez du behar bezala atera baloia inguru hortatik. Larrazabal iritsi zaio. Josu Urrutia. Guerrero Mikel Lasarekin. Estibarizek Guerrerori eman dio. Hortze da Portugaletekoa. Berriro Estibariz. Baduleko aurrerantz egiteko. Eta hori egin behar du. Kornerra izango da. Atletiken aldeko kornerra. Pasea ematerakoan. Álvaro ipini baitu bere hanka. Eta Carlos García ateratzeko prest dago. Estepanovic. Etxeberriak entzen du. Bere lana ondo egin du, baina nire usten dut aldaketa oso egokia da. Hor mantentzeko jokalari bada, arrexo asko sortzen duelako. Nire usten dut partidua oso ondo agotatu lekela, fisikoki ondo dago, gaina txispakin dago, eta moral handiakin gola inda gero. Eta nik usten dut aldaketa bai, pixka bat emaitzari eusteko da. Oien guduna zikanda gorago bidali, Guerrero ere bai, eta pixka bat Oskar Bales Urrut eta Carlos García horre zelai erdi hortan mantendu, ez? Baina nik usten dut Etxeberriak mantentzeko jokalari bazela arrisku asko ikuntzen. Bai. Neru ere gauza bera iruditzen zait, eta erreza da jokalari beldurrik gabe jokatu behar dela esatea, baina gero, kasu honetan behintzat badirudi entrenatzaileak berak azaldu duela beldurra pruat. Bai, berak ikusi du emaitza hona dela momentu honetan, zelai erdi hori ondik eta indar gehiago ematean nahi dio, batez ere, Laudrum hor ikusita, ez? Laudrumen inguruan jokalari bat ipini eta sendoago izan, baina askotan portaera horrek hartzen du taldea arrisko gehiago sartzea zergatik, taldea pixkanak atzerago etortzen dalako. Batez ere goiti datozen baloietan zerbait egitea nahi izango duelako. Aterako zuen Estepanovic Carlos García, Durangarraren gauzarik honen hauixe baita. Buruz egiten duen jokoa. 4 minutu partidua bukatzeko, eta dauden Ibañezek lusatu nahi duena. Lusatuko du pixka bat, ez? Aldaketa guztiak eta pixka bat lesioak eta didala, eta bar, nik usten dut 3 minutu edo lusatzeko posibilitatea badaukala. Gero, berak aukeratu behar du lusatu. Mikel Lasa. Baloia Sanchizek. Orain, Millak. Kike jokaldi egin nahi du. Mitchellen erdiraketa. Aukera Snyderrek. Langara jaun-andreok. Oraindik arriskua badago area barruan. Ez dut alarri zurigorriak. 3. baloia Langara. Eta hau gehiagizkoa da Real Madrilekoek esango dute. Eta arrazoi kasu honetan.
ez dutela suerte handirik izan errematzezreko orduan. Orain Estibari. Erdiratzen asmatzen duen. Eta gola Zigandak. Gola Zigandak sartu du. Erdirak eta bikaina egin du. Estibaritek orain honetan eta Zigandak tanei aurrea hartuz barrura. Real Madrilekoan ikuste oraindik lehengo jokaldian pentsatzen zeudela. Pixka bai, nik uste berriro aso batean sartu dela goiko etorri dan jokaldi batean. Eta hemen ikusi du Erdirak eta batek zer ipintzen du, ez? Pixka lekuz kanpo denak, horre Kuko oso ondo hartu du aurrea defensa guztia egite, batez ere gauzarik onena izan da Erdirak eta bere lekuan dan azaldu da Kuko, nik uste dute. Hemen esan behar Frantziak asmatu duela, aldaketa hauekin. Estibariz aldatu du, Kuko Zigandare sartu da, eta bai batak eta bai bestea batek Erdirak eta bestia gola. Ez sinisteko da, jaun Andreok, futbolaren emozioa hauxe da, hor Real Madrid partidua erabakita usteko modua izan du, baina Snyderren errematea langara joan da, eta gero urrengo jokaldi berberean esango nukenik, baloia beste atean Zigandak barrura bota du. Eta badirudi aurten, beste urtuatzatako Ziganda ikusiko dugula, iaz 3 gol baino zituen sartu denboraldi osoan, eta aurten, aurreneko 2 partiduetan horren beste lortu ditu. Korner jaurtik eta errematea kanpora egin duena Snyder. Ateko sake. Sekulakoak esaten horre Snyder marrazainari, nik usten dut arrazoirik gabe. Nik usten dut lehengoak inpetzatzen dira, lehengo gutzakin. Eskotan izaten da suerte txarra, baina berak eukidu hor ate guztia bere aurrean azkenean langara bota du. Eta nik usten dut hor pixka bat lekoa galdu dula taldeak, eta hori aprobetxatu dula Atletikek. Larrazabal urrundu. Zigandak Guerrerori. Guerrerori baloia kendu egin diote. Laudrup. Falta. Carlos Garziak falta egin dio. Eta dauden Ibañezek ez dio txartelik atera. Naiz eta hor behar bada erakusteko arrazoiak izan. Azken minutua jokatzen ari dira Real Madrid eta Atletik. Orain Kikek pase erreza utzegin du. Real Madridek ez du ondo erreakzionatu, 2 eta batekoa Zigandak lortu duen unetik erdi galduta ari dira Real Madridekoak. Orain Mitchellen pasea, aukera Raulek izan dezake Snyder Jokos kanpo gelditu da. Nik uste Raulek kontrola indunean Jokos kanpo dela. Bide batez esan dezagun. Barcelona eta Merina arteko partidua momentu honetan pina dagoela. Beste aldetik, Albacetek 3 eta 2 irabazi dio Sevillari, eta Betis 3 eta 1 ari zaio irabazten Zaragozari. Gauzak horrelaxe daude. Eta orain, txartela uste dut Snyderrentzat izan dela. Bai, protestak egiten nahi izan, da nik uste txartela irabazi dula berak. Horrelako sarritan egiten ditu jokalari argentinarrak. Jokatzen maixua da, baina protestatzen eta bazterra nahazten ere bai. Tabuenkak baloia buruz aurrerantz bota du, atezainari emateko modukoa zen. Mitchell Irarrazabalek kendu dio, gero Estibarizek burua sartu, eta falta ikusi du dauden Ibañez. Real Madrid digiria guztia galduta, horretitik nahi dira sartzen, Laudrup bilatzen nahi dira, honek paseon bat sartzeko, eta nik usten dut hor gauzari zendoena hor atzean hori dela, ez? Pixka bat erdian jokatzen duten bi jokalari nahiko ondo, hortik etortzen dian baloiak oso ondo bosten dituzte, arazoa dira egaletatik etortzen dian baloiak. Hor nik usten Atletikek arazo gehi eduki dula partidu honetan. Baloia Hierrok indartu aurreran, baina baita Karankak burua sartu ere. Snyderri aurre hartu dio gasteiztarrak eta kanpora bota du. Hortxe da Snyder. Snyderrek ukalondo erabili du. Berarengan oizkoa da hori. Ez da inor harrituta geldituko. Eta Oskar Balesek ez du horrelakori behar. Gainera aurre denporaldian beste jokalari baten ukalondoa probatu duelako, Balakofena. Bai, hori ala da. Hilabete inguruan geldi egon behar izan zuen.
Fernando Hierro baloia lapikoran. Laudrupek buruz, atezaina da nagusi hor. Ia gutxi, ez? Askotan Real Madrid egiten da, jokoan ondo baloia asko ikutzen duela, baina ja gauzak ez tipintzezionean hemen ikusten da idea gutxi daukala. Batez ere, jende garrantzitsua momentuetan falta duela zelai hortan. Amaitu da partidua. 57 minutu eta 18 segunduko iraupena izan du. Bigarren zati honek, 2-1 Athletic nagusi, bat eta utzekoa. Bigarren zati honetan hasieran, 5. minutuan sartu du Raulek, berdinketa Etxeberriak, eta handik lasterrera Estibarizen erdirak eta Dotorea eta neurtua aprobetxatuz, Kuko Zigandak 2-1. Zelaian ikusitakoaren arabera, emaitza Atletikentzat ona eta bidezkoa dela esan daiteke, naiz eta egia aitortu behar izan ezkero, momentu batzutan Atletik ez zuerteare aldu izan. Bai, nik ustean dut, arresko gehiago Real Madrid sortu dut, eta aukera gehiago ditula gola egiteko, langara jundian baloi horiek kontuan hartuta. Baina Atletik beti onda partidua, nahiz eta galtzen egon, nik ustean dut partiduan beti sartuta ondala. Eta gauza bat ikusia garbi, ez? Real Madrid zelai erdi horrekin ezin duela defensako lanean egin. Eta Atletik ausarta jokatu dela. Gero presioa ondo egin du goian, ez dio utzi Real Madrid bere jokoa egiten, da nik ustean Atletik horra asmatu dela, eta gero nik ustean dut bai Etxeberriak lan polita egin du gola sartu, eta batez ere Kuko Zigandak, ez? Atera danean, behartzen momentuan taldeak horra saldu eta gola egin du. Partidu guztian erdiraketa bat ona aprobetxatu, erdiraketa ona egin dut eta bera gola izan. Ondorengo egunetan, Stepanovicentzat dana izona, hitz polita izango da, eta baldan hori egunduko kritikak egingo dizkiote, ziur nago, jokalari batzuk 11-kotik kanpo edota 16-en artean ere sartu ez dituelako. Dena den, hori beste batzuen kontua da, 1-2 Atletikek garaipen bikaina lortu du Bernabeun, eta sailkapen nagusian, nahiz eta oraindik liga hasi besterik ez egin, hor aurrean dago, gol asko ugari, alde, 6 eta 1 besterik ez kontra. Hasier Aranguren, datuak zehatzago zure esku. Eskerrik asko bai Pedro Mari Goikotxea eta bai Juanan Larrañagari, hortxe dituzu estadistikako datuak, 6 bider jokozkanpoko posizioan Real Madrid, 3 Atletik, 9 falta Real Madrilek, 15 Atletikek, 4 korner Real Madrilek, 4 Atletikek, eta baloi jabetza gehiago izan du Real Madrilek, eta 13 minututan Atletik epaino. Baina hori ez da garrantzitsuena izan ere gaurko emaitza baita.